Irene datorrenean komando. Egunon hemen elkartu gara ikasturteari amaiera emateko. Une egokia gure artean eskerrak emateko. Eta datorren urteari begira eskaerak egiteko. Orain guztiok zutik zoragarria abestuko dugu. Migratik keskatzen den familia bat edukitzeagatik. Eskerrik asko jauna. Eskerrik asko jauna. Kastolara etortzeko aukera edukitea gaitik. Eskerrik asko jauna. Eskerrik asko jauna. Momentuz garrantzitsuetan laguntzagaitik eskerrik asko jauna. Eskerrik asko jauna. Ondoren nekazarien parabola kontatuko dizuegu. Beste hasi batzuk karrien gainean erori ziren eta lehortu egin ziren, urik ez zeukatzen. Beste zenbait alezasi artean jauzi ziren eta haiekin batera ez ziren, baina zazioak indartsuagoak zirenez, ito egin zituzten. Beste guztiak lur honean eta gozoan jauzi ziren eta fruitu asko eman zituzten. Jainkoaren izana eskerrak zuri jauna. Espero dugu zuek ere duzuen guztiaren fruituak batzea. Orain hemengo maldakoek eskerrak irakurriko dizuela. Munduko lurralde guztietan zoritxarrik gerta ez dadin, eskatu diogun jaunari. Entzunarren jauna. Entzunarren jauna. Kurtso azera hartu diogu baloreak, batez ere errespetua eta laguntza datozen oporretak martxan jartzen eskatu diogu jaunari. Entzunarren jauna. Entzunarren jauna. Pertsona onak izaten jarraitzea besteak ondo tratatzen, ondo hitz egiten eta behar duenari laguntza ematen eskatu diogu jaunari. Entzunarren jauna. Entzunarren jauna. Aurten ikasitako gauza guztiak gogoratzea eta erabiltzea mundu hobeago bat eraiki
zeko eskatu deion jaunari, entzun jauna.